Nik beti ukiot barruan gogu ateratzeko nire proiektua holan bakarlari moduan, baina egisa da hori estandara sartu arte eta ikusi arte bai publikoak eta bai ni nola sentitzen nintzen bakarrik estenatoki baten, ez nebala aurrera pauso hori eman. Ikusten dozu gauza asko baloratzen dirala eta telebista dala. Eta nik uste dut hori dala estanatik eramaten duten balorazio handixena. Baina gero ateratzen zara mundu errealera eta zuk erabakitzen dozu zer erakutsi eta zer ez, zetan garrantzia jarri eta zer azpimarratu. Orduan, nik adibidez Atea Irekiz proiektu honekin hasieratik oso argi ukin eban ze irudi eman nahi neban, ez neria baizik eta proiektuana osotasun batekin, ez? Eta dana dau oso zainduta zentzuzko zehoz izateko. Zeba, niri gustatzen jata gauzak zentzuzkoak, eta normalian, zure proiektua lantzen zabizenean, asko inspiratzen zara. Oso argi ukidot hasiera batetik nola nahi doten saldu eta nola nahi doten erakutsi nire lehenengo proiektua. Nik uste dut dela nire estilua eta jendiak ni artista moduan nola ikusten doztan definituko da bena. Niretzat Jon Alonso artista eta Jon Alonso pertsona berdina da. Orduan, Atea Irekiz proiektu honetan, bai izango da nire lehenengo, zuk esaten duzun moduan, lehenengo proiektua, lehenengo aurkezpen karta. Kontzertu honekin zabaltzen dut eta aurkezten dut bai irudisa, bai izena eta bai nire burua bakarrik holtza gainean, baina helburua da, ontxe hasi naiz bai pixkat idazten, abestiak pentsatzen, eta heltzen diran proiektu holan puntualak, proiektu handi honen barruan txertatu aldiranak, bai abestiren bat ateratzia, kolaborazioaren bat itxia, nire lantaldeakin komentauta, proiektuen barne geratzen da, nero ez. Baina helburua da, ez da proiektu bat dakana data bat urren urtean amaitzen da erabakitzen dutenian, ja lehenengo fase hori pasau dutela. Orduan, oin fase hori zabaltzen nau, eta fase horren barruan gauza asko heldu aldira, eta heltzen da biz. Egongo dira, betidanik egon diranak eta azkenengo hilabete urtietan heldudan jendia. Lantalde potolua gara, esan duten moduan, holtza gainean egongo diranak eta holtzatzian dauzenak. Bai irudia lantzen egon diran jendia, bidixuak ikusi dituzue eta ikusiko dituzue Instagramen eta sare sozialetan. Argazki pilo bat dauzon diokan ikusteko, Maitane Campos, ibartarrakin ditxuna, itzen dabela lan Euskal Herriko abeslari top-ekin, eta bidixuetan berdin Iker Kabo dala nire lagun mina kuadriakoa betikua ez, eta gero agertu dira babesle batzuk nik ez nitxunak espero. Ikutu ditudan ate guzti horiek, bai proiektu Atea Irekiz da, nik ate hori zabaltzen dut lehenengo aldiz, baina ikutu ditudan ate danak zabaldu dira lehenengo aldizan, eta izan da niretzako kriston babesa. Ni lanian nabil, ni karrera amaitzen nabil, TFG-akin nabil, eta bizitza soziala bai gustatzen jata aurrera eramatian, nire lagunak, nire dana, orduan saia da. Bai da Jon Alonso proiektua, Atea Irekiz, baina talde batek eraman dago aurrera eta benetan nau super eskertuta.